Larunbat eta igandeetan partioak egotea asko eta etortzen goizeko behatitatik laguntza marka hori egitea, youtuberra, amena bar da jalako zea, poliak itxi, eta olak arbito batzukin itzein, aldagelako giltzakin ibili, urak ekarri. Ez diana ikusten adibidez gauza horiek egin behar dian gauza batzu, gauza horiek importantia dira bai, nire ustez. Iker Erkizia naiz, kido zaldia eta beti deporte ikustia gustatzen zain. Dela igual 15 urte bat hola. Berez paletan azienetan entrenan batzuta etortzen da. Nola marka horiak ibitzen, esan zien hain nahi delegatua izan da. Hortik aurrean, hainbeste urte, hola xe, jundan urtia. Hainbeste ekipokin, azkenean talde bat bezala, lanen neonian, ditu intzien, inun hartu, lan bat neon, orduan, eta gero, trampa pixkatekin WhatsAppian jarri zian konjenjalak, eta hortik bitartez hitzaite. Eta jende asko soñon duit, tezilitak bai, ez interatu janean, eta gero bai ez paginan eba jarri duen, nola zari eman bezie, poste, naiz hori entzutia, no? Nire etxia izango zen, hau, bigarren etxia hau.